Argiaren podcastak. Eta orain, Kevinen hausnarketa filosofikoa. Ezatzue pentsaiken txorixak diala aireko arrainak moan, eta arrainak uretako txorixak. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Danala hori manta arrainak ezingo behin berez ezingo egazin, ez? Baina egan bezala. Bai. Ez? Bate gula uretan dauzenean lurra gainean. Bai. Hola pizkat polita dia. Estenare polita kate. Ah. Hartzekua. Ja, eta ziztatu zatzaizki zu kete, ez? Bai. Eta buruz bera joten dira, ez? Zela buruz bera. Ez buruz gora. Benetan? Nola begira daude. Manta arrainak? Nik ezagik goikoak begikote zian. Gero guelta ematen diozenean alde txuritik, ez? Hori ikusten zaio beste mundu bat. Begiz gora daude, bai ez? Joaten dira lurretik oso gertu. Bai, bestela ase bizita, ez? Beti lurrari begira. Ja, hori. Eta lurra pegauta. Lurra pegauta, edo lurran azpian sartuta. Eta horregatik kautzen niun, peritxuragatik. Ez. Asperdu... Txon, akabo gizuen? Monta arrai bat akatu zenuen? Baita. Bai. Ni pentsen, zuetzien norrekoen laguna? Bai. Eta ja, haustura... Haien irekin ez dakit. Hori Senegalgo bidaia eta gero. Oskarreri, oinoarra. Nor da talde antiespezista bat? Edo animalista, o ez dakit, veganoak, o no? Antiespezista. Eta hasi dator gurera kontatzea iruzpalau aste eman dituzu Senegalen, hilabete bat. Hori da. Miru aste, bai egun. Nola bizi izan zea, eta lehenengo anekdota... Mantarrai bat hildu dela. Hilketa bat. Ez nire eskuekin ez. Bueno, nire eskuenekin ez. Hankarekin pizkat. Ostiko bat eman zenion? Ez que zen hiltzen, eta sufritzen ari zen gehiegi. Bai. Zuen nola sentituko zinezteke burni bat estarrian sartuta sentituko bat zinez. Eta zuen ahoa gainera, ez da haiena bezalakoa. Oso txikia daka. Baina ni botatako amua irintzizun EH Bildu sozialdemokrazia bezala. Ai, ama! Lehenengo zure amua eta gero ostikoa. Karo, ez zen hiltzen, ez zuen hil nahi. Joera hori dakate mantarraiek Senegalen bebai. Lehenengo amua... Osa da, zezena hilengo handeina sartzea bezala eta gero espata, ez? Bai, espate izan zen hanka. Bizkat. Joe. Eta zu zatik egin zenuen hori? Itotzen ari zelako. Mantarraien joera bat ere bada ura behar dutela. Eta itotzen egin uretan? Ez, atera nolako uretatik. Uretatik atera eta ostiko bat eman. Baina handik 10 minutura. Gaina 10 minutu gontzen sufritzen. Eta helburua za, jateko goxoa izangoa, o zer daka espeziala? Ez da jaten. Aixialdi? Ez, algo partetan ez da jaten gainera. Eta zertako baliatzen da? Aixialdi? Ez ba jaten... Amua botan un arrai bat lortzeko. Ustez. Ai ama... Ze drama. Nahi zenuen arrain bat, arrantzatu afaltzeko, eta mantarrai batek... Faltzeko edo, bai. Identzizun, ai ama. Bai. Ez ba jaten manta bezala. Behin amua botako, eta hori aterako sufrimendu hortan. Eta gero segituan, alboan nuenari utzi kaina, bera ez dakiz emadak botako zuen, eta arrantzatu zuen zuge pozoitxua. Joe. Hori... Zaetu zaete zuge pozoin, bai, itxasoko zugia. Hori fuertea eta beltza. Eta arpegia tipo morena, ostia txarra dakaten horiek. Morena da, morena? Ez. Antzerako zeza? Antzerako, anestak indik ez dute. Oiek, eta gero, zaetu zaete inoizan amu bat kentzen. Ez. Arrai zuge pozoitxu bati. Ez. Bani ere ez. Orduan, joan ginen kaina eta guzti, amua hauan zuela zugia. Beste punta gaino, kaina utzi zigun tipuaren gaino. Ai, gaixua. Bi eskutan hartu da. Horrez nuen pena handik izan ditu. Ez. Beraz, egon oso pozi gurekin, baina gu berarekin ere ez. Pozoitxua zelako? Ostia txarra zekan. Ez zuen hil nahi, eta gainera mendeku gozez zegoela. Eta eramantzen dioten adituari, eta nolak eduzion? Eta adituak ez egin zuen, pita moztu, eta urutzi hiltzen, eta horrengo gunean ja, erabaziur zegonean hilda zegoela, kendu zion amua. Ostras. Así que ostea txarra, que txarra horreko.
Eta hoize, eta gero jaitzule nintzen. Senegaldik Euskal Herrira. Estilo Juan Carlos safari bat egitera Afrikara olazua barkoan. Jirafa batzuk ikusitu eta rino, adarri gabeko rino bat. Ni imaginatzen Teo baserrian bezala, hasi Senegalen. Hola, en plan, ipuin bat egiteko bezala. Ipuin bat egiteko, hori da. Batza gauza batzuk oso klasikoak eta beste batzuk espero gabekoak eta gauzaiek. Nondik hasiko gara? Klasikoetatik? Bueno, hasiko gara, hau ez da nire saioa bakarrik. Ez? Ez. Joder. Ez, hau da, 2026. Urte berri hon! Urte berri noiz arte zaren da? Lehenengo aldiz elkartzen zaren erarte. Elkartzen baza, abenduan lehenengo aldiz urte berri noiz da? Hemendik 6 hilabetea juten baga asita biok elkarrezketatzea zagizele lagun urte berri hon. Senegalera. Argiatik ditzen dizut. Urtarriaren barruan, igual. Ez? Urtarria, nik uste urtarria mugarri dela, ez? Bai. Saio bat, ez? Txotxu temporaldia hasi arte edo. Zaiztar edo nada. Julen Jantzi eta gainerako... Fernando Romay eta... Jendi Carlos Zalako etorri eta... Zaiztar edo, beste nada da? Zaiztar da? Oain izan dala. Aurten ekarri dute... Julen Jantzi... Errealeko jokalari hori bat, beti futbolarien bat egon behar da. Bertsolariren bat ere bai. Beti gaina. Gero Carmona, Antonio Carmona eta... Baina hori orain. Hori pasadan urtean. Orain berrize. Zer buruz agitzate, Oskar ez da bilenteratzen, Sagardotegi egite dituztela beraien txotx. Lekierak eta batzuk juten dira. Mega sagardotegiak. Batzuk juten dira. Inauguratzera, txotxa. Potoloa da. Eta pizkate horko tipoa ezaguna da, ez? Pizkat berezi... Hombre, a ber, zakit honek esaltzun ekarri torero bat. Zentzuetan bai, Espainiar farandula... Ondela, 30 urte esaten behar un txos denboraldia torero puta batek ireki beharko zuenak. Ja, badu karten torero bat eta ez dakin hor. Eta Roberto Carlos, ekarri behazun. Roberto Carlos an Real Madrideko hori kizton hostiakoak ematen zizkionak. Proiektatzen zaiz zure itzala torero batengan, Torerek egiten dut zuk egin duzuna, Senegalen. Zaiz proiektatzen. Baina beraiek nahita. Ni... Itxaso zabalean botan nun txiki bat. Bai, eta alzan gertatu, ez gertatza izango zan normalena, baina junda arrantzau. Ondoren hori gertatu izan da. Teo sagardotegian ere ondo ongo zan, Hostia, hitz. Edo Teo Quintadan, edo la. Teo Quintadan. Quintadan, Teo. Igual nera bezarorako liburu batzuk. Gabirin bazeon, tipo Teo nantzazukana, ez da Teo de Poteo. Bestetan daula, baitu, bazetorrek Teo de Poteo. Gabiriko Teo? Seguro entzuten gaitula gaina. Teo... Zu Gabirin badauzkazu hor... Sustretxoak edo... Nan atera nintzen armairutik. Ez autoko zenun. Baroin entzuten da, ez? Teo, pixka bat, berriz... Hori da... Ardun gehatzeko asmotan zauzelako. Igual. Eta mundioan sartzen zabitz. Ez zuen zuen Teo hitza, izena. Teo, torri ona. Bai. Teo? Bai. Doroteo? Bai. Teo. Hola, soil. Teo berez jainkoa da, ez? Baina... Jainko bat edo jainkoa. Greziarra? Teologia, teosofia. Atxerekin, da hori? Ez hemen ez da idazten atxekin, baina, bueno, ez da gitortea torren, Teo ez da Doroteo, edo Teofilo. Edo Teo... Bai, baina Teofilo ez da izango jainkoarekiko... Atxikimendua edo... Erakargarritasuna o... Pedofilo bezala? Jesufilo. Bueno, Jesus ez da jainkoa, da jainkoaren... Da jainko bat. Jainkoaren Amazon. Bai. Jainkoaren erena. Jainko baten erena. Jainkoaren erena. Jainko baten erena, Jesus. Bat iru. Nazareteko Jesus. Eta beste erena? Esprai hori bezala trezen no? Beste erena, Jose. Eta beste erena... Jose? Jose. Eta beste erena? El Padre. Eta irugarrena? El Espíritu Santo. El Espíritu Santua. Eta Jesús. Eta Espíritu Santo. El Hijo. El Hijo da Jesús. Eta aita? Aita Jose. Jose si pintatzen du, pues izun, ez da txortan egin. Zer egin zunu? A ver, ze teoria... Erderaz no, el Hijo, el Espíritu Santo y bat faltada, ez? El Hijo... El nombre del Padre. El Padre. Del Hijo. Aitaren semearen Espíritu Santuaren izenean... Hiru horiek die. Hiru dielako... La Santísima Trinidad. Jesus. Trinitatea. Bai, Matrixen Trinity.
Trinitate. Ez, edo jainkoa delako hiruak bat. Bai, jainkoa da hirua bat. Jainkoa? Hori dira jainkoaren hiru adierazpen bezala, ez? Hiru isla jainkoarenak. Baina jainkoa bat bakarra da, guztia hartzen duena. Claro, aita, ze benetan txorta entzuna zan jainkoa. Jainko, oza, txorta aseptikoa. Bai, espirituala. Espirituala, hor dago Espiritu Santua. Hori da. Ez? Ez, beste gabe. Espiritu Santua da txortan egin zuena. Bale. Zuk esan dizu espiritualki. Bai, eta orduan Josu jaiotzen da, eta Josese. Baina, etzan orduan geratu uso baten bitartez. Bai. Baina usoa da Espiritu Santua, simboloa. Hori Maria. Usoa da Maria? Ez. Usoa ikutuzun Maria. Eta horre... Bakearen simboloa. Ere bai, claro. Bakearen simbola Trumpi eman diotena, ez? Bai, FIFAren bakesaria. Bai, eman zioten. Bai? Bai. FIFak bakesaria duga? Bai, horrentxe asmatu dute. Bai, zea bromia, ez? Bai, FIFA, futbol... Bai, asmatu egin dute, eta bere eman diote? Bai, eman diote. FIFak? Bakearen alde, futbola baliatuta, bakearen alde egindako lan eskergagatik. Benetan? Bai. Mundu oksidentala doa, maldan bera, baina hola, esponentzialki ez. Bai. Gurea? Bai. Aurre ikustuta zegoen, baina kontua da egia zela. Nostradamusek esan zuen? Ez dakit zein den hori, baina... Nostradamus? Bai. Apokalipsia... Nostradamus baduzu, bai. Tipo baikor bat. Tipo baikor. Bai, egia esan dena zan ez. Ez dakit Madurorena iragarri zen, baina inor gutxik iragarri zezake nola urtea hola ziko... Etzen nun sumatzen nolako zeuze, zu aditua zehazta. Nuiz ere garen egonean ez nuen sumatzen ezer. Baina Maduro guai sumatu zula, Eta aurritik iramazituzten beste euntapiku, Ni gauza gutxik impactatu naute politikoak egin beste, igual, Gazak baino gehiago, Venezuelako mobidak impactatu dit. Eta hori Gazan hil direla... Bai, hori mobidak onda. Bai, mobidak onda, ez? Gazan. Iba, Venezuela gehiago impactatu zian. Oso azkarri zan dat oso yankia, oso pelikuleroa. Bai, enuen espero igual. Palestinako aia ikusten zebien, bai, ez dakizen bat amarka da, da joera hori jarraitza pixka bat, ez? Intensifikazioa hunditu. Berritzaileak ez dire izan, baina Venezuelan, bai. Oso berritzaileak, Aspalditik behintzat, beste nazan, Nicaragua, Guatemala, zein zan. Hori da, Amerika osoa dauki eskuartuta. Baina baitu presidente bat, hola rollo Yu-Jou. Bai, esker roi hori izan. Roi Yu-Jou. Bai. Eta esakatzea, ez da bat berare, putakun egietako, ez da bat berare. Hori bada, Hori da onak dialako. Baina onak dia diru daukatelako. Eta zu diru baldin badakotzu, aldozu erosi, gaitasunak, pertsonak, lana, energia, denbora, teknologia, eta ja horrekin. Bizitza ez. Eta esaten daue Trumpek mundua zuntxituko duela bera hil baino lehenago. Hoi esan dut, Ez dalako gai izango bera hiltzeko eta beste batzuk bizirik usteko mundu honetan. Baina hori zeinek esan dauz, influencer batek? Izarrek? Hau zela da, Sean Penn. Hori azule berak esan zuen, bai. Bai, ostra. Horre geopolitika eta ondo kontroloko, ez? Jo, ese pelikula guapo egin ditun Sean Pennek, bere garaian. Zein da Sean Penn? Horrein zuzendaria da. Eta progrea. Boromir ez da, ez? Ez. Bale. Ez da Boromir. Ez teki zein da. Vale. Sean Penn... Ez da, nik eriot zigorrari buruzko pelikula da kontikusita. Kamaratzean dago jo. Bai. A ber, etxen bitzen ari nez. Kamaratzean dago jo? Bai, zuzendaria. Dalako. Trump jaio zen 46an. Bera dolazka. Hostia, klabau. Larogei urte. Ila horretik mundua zuntxitu behar badu. Bai, gutxi falta. Ja, zibarda. Gainera horrokan esan ziaten, ez dakit non irakurrizula lankide batek, gehien jaten duna, inkluso bere Air Force One horretan joaten dena, espreski eskatzen duela jateko McDonald's eta ez dakit zen mierda zen bestia. Obeto. Bai. Pegatzen, tola bizkate, ez? Soberan geratzen daik koipeakin McDonald's, makezakize, eta pare bat etorkin tomatetan. Bueno, pare bat etorkinek egindako janaria. Horre, ustot Bush eta Pepe Mujikak elkarrekin afaldu zutela edola,
mitiko Uruguaiko parrilla da... parrilla... Tradizionala. Denetariko... Asadito. Hori, un asado. Eta Pepe Mujica sarratu egin zan Bushekin, aragiarekin Coca-Cola eran zuelako, ardo on bat eran beharrean. Orduan dogmatikoa zan, ez, Pepe, pikmet. Gero itxuradanez entregatu zan, Bushek alkoholarekin arazoak zituela. Esan zuen, onartzen dut Coca-Cola eran izana. Gutarra da, hortan gutarra da. Ja. Bush bizi da, la? Ez. Bueno, JR igual. Semea. Hori, eske niretako Bush da... Bush Junior. Aitak ere karrera egin zuen, Bai. Aparte, aktore izan zala, bi karrera egin zituen. Bai? Bai. Hollywooden, bai. Bai, lehenengo Hollywooden eta gero lehendakari? Bai, bueno, egia esan, ez daude nurron, ez? Ez aldu genditzen batzutan Hollywooden ikusi ditugun filme batzuk tiponek orain esaten ditunak eta egiten ditunak. Joera hori da, nik uste estrategia hori dela. Sok doktrina, baina eraman da erdikulaino, ez? Euskal Herriko Hollywood alko zen izan Miramon. Miramon? Osa, leku fiziko bezala. Miramon? Ez dago, en plan, Osa, non grabatzen dituzte Euskal Herrian pelikulak? Miramonen ja gutxi, segia esan dena dira produktorak. Bai. Produzioa txikilla. Durangokoa zerbilatu zuten, agian Bilboko, Samamez alboko hori, etak asko maite ez duen eraikin hortan, ez? Autokarabanarena? Autokarabana zan, o... Bai, kotxe batez, hor gehiago sartu behar zan, ez? Hor ze daude, komunikabideak? ETV. ETV. Bai, hor autokarabana zen ustot. Zapatum. Bai, autokarabana zen. Ez ez zute baliatu Trumpen aitzakia txori txusmarragakin sartzeko, harritu nahu. Joder, pentsatzen nuen lehenbizikoa eroriko zita didala zafla. Hostia, ez que zenba gauza gertatu dian, JJ. Enekien horko zenik, zure patriakoa. Bai. Horrek ere turismo pixkatin du. Joderi. Hori bai Hollywood. Sergi hori esplikatu, mesedez? Bai, bueno, Josu Jonimaz izan zen EAJ-ko politikari bat, eta bere karrera politikoa amaitu bezain azkar, sartu zen Repsolen? Yes. Petronorren aurrena. Bai, Petronor. Esango nuke. Bai. Baina, bueno. Bai. Karrera inzun, azkar. Bai, atzenan, konduten euki behar da EAJ burgesiaren aldeko alderdi badela. Eta ordan koherentea da pausu hori hain zuzen ere. Nase pausu? Burguesa... ez zan egitxe igual, beha akzionista ez izango. Beha izango da soldatapeko bat, bakarri soldata hundu xeuko gaudela, zer izango da, zer da, konsejerua, holako zuzeo, aholkularia? Kargoa ez dakit, baina, bueno... Osa, teknikoki burguesa ez da izango. Herrialde oso bat banatzeko bilera batera gonbidatzen zaituztenean zu, uste dut... Bueno, ejecutiboa, nola da izateko. Bai, ejekutorea bai. Bai, angizon bilera hori oso polita izan zen. Zan espreski Trump zoriontzea. Vale. Pertsonalki? Onzen? Parez pare? Niko ez dakit. Ez, nik ez dakit. Kintza oso txalogarria Venezuelan. Eskerrik asko Venezuela. Orain arte petrolio gutxi ustiatu dutela eta beha prestaula oindik eta gehiago ateatzeko. Eskerrik asko zukutzeko Venezuela. Venezuelaren ateak askatasunera ireki izanatik. Ja. Egun tapiko tipo hil eta gero. Eta por cierto, tipo hori, egon zen. Tipo hori nor, Josu? JJ. Beitu, Josu. EAJ-ko lehendakari. Orain hortuza ardana. Buru batzarrekoa. Eledun, jaularitzan, europarlamentari, eta hor kaka ematen zuten datorren lekuti. Honi horitzen ez nahiz horrekin, ez aldiputa horrekin. Datorren lekuti datorrela, indarkeria gaitzetzi behar dela. Bai, hori izaten zuen. Baina, igual, segun zeleku ez, igual. Agian irundik, ez dakit, Gaztizaino, Venezuela eta horti pasatzen. Claro. Ez? Eta petroleo hemen ere, ez dagonez. Tamales. Hori jeltzalea dala esan duzu? Bai. Izar, baina jeltzale zueño gehiago, Barkatu nien ez jeltzalea. Eta gai horren inguruan, dakart informazio berria. Hostia. Vale. Cuidado. Vale. Sentillot, Zertatu da. Ez que, Aimarren eta nire dilema etikoa beti izan da, oinatiko batzokian oso ondo jaten dela. Takoak. Beraz, noizian behin... Niko ez dut inoiz esan. Nik usi zaitut behin baino gehiagotan. Bai, baina bakitu zatik.
Zergatik? Bueno, igual lau. Kontua da... Lanagatik. Bai, lan kontuak. Ja, claro. Hori izaten zuen Josu Jonek. Hori. Zeite zurre solen. Kontua da, oinatin ez dela, akaso muga bat, muga politiko, ez dagoela muga politikorik gastronomia edo tartean dagoenean. Seba, gertuko pertsona bat, hasi da lanean oinatiko herrikon, edo arranon, oinatiko arranon, eta esaten dit PNV-ko jendea badoala bertara. Jeltzaileak doazela bertara txikiteatzera. Bale. Orduan, ez dela ez muga bat ere, jeltzaileak ez garenok joatea batzuk irabazkaltzera. Bale. Osea, hori zuritzeko mariatu duzu beste... Ondo karrita. Osea, zure justifikazio da, zela PNV-koak herrikoa joaten dian, ni joan naiteke batzukira. Batzukira bazkaltzera. Arazo barik. Bale. Kontra esan handiri gabe. Ja. Erran nahi bata, Juan alda, baina gero nola egiten dan. Hori filosofia arloan etzen falazi bat izango. Zuba akitzula, logika kontuak. Ba, igual, ez dakit. Hori ondo repasau, Barkatu, zu ere joate zara. Baina honek ez dauka problema... Ni herrikora gehiago joaten naiz. Ni bai. Nik ikusi zintudan 10 pertsonekin kontsumitzen batzukian. Kanpoko pertsona etorri zen zientzialari bat, eta nahi geniona da, pixka bere osotasunean, oinati ikusarazi. Lehenengo herriko leon ginen, eta gero batzukien. Bai. Eta ez ginen joan, GKS-eko tabernara, bakiutzatik? Ez dagoelako. Oso ondo. Ja. Hori kontzeptu berria da, Zer? GKS-koen herriko bat edo... Ez bat dago. Hori, aipatu dugu jabe baina hoietan, azpeitikoa, Baina ez daukate izen propio bat, ez? Falta zaie. Kasain pueblo bezala, edo... Izan daiteke... Ja, ez que zentro sozialista ez, bueno, zentro sozialista badaude, baina ez da... Izan bida bat, ez? Txokantea, hola... Herriko ez dakin ora. Herriko komuna... Komunera esango zan. Komunera... Komun sozialista badute. Eta bernan izango dute hori, baina... Bai, hori asmatzeko dago. Ja. Hori asmatzeko dago. Garbi dagoena da, igual zu topaketatan segun zela konportatzen zaren, aldi zuetela, ze gaurokon GKS-ko batzuk hitz egiten dagoela, aldi zute txartel gorria atera, gizki portatzen bazera. Nun? Topaketa baten, GKS-ko topaketa baten. Baina, klaro, txartel gorria, ambito hortan, positiboa da. Orduan, zuk aldozu interpretau, ostra, balez, zerbait gizki egiten abil, ez, txartel gorria da, oso ondo. Ona. Bueno. Eta ze kasutan erabil daiteke? Eta txartel berdea txarra izango da, ez? Etxe bildun koloria. Etxe bilduna da, bale. Nik ekologismoakin... Eta txartel morea? Interpretatzen dut. Bai, baina ez baina bai. Ez dago garbi. Ez dago garbi. Depende ze intentsitate dakan moreak. Orduan, txartel gorria, ze kasutan atera diesazuekete? Ba, botatzen baizu zeintzu diauen intelektualak, faro intelektualak. Bai. Zure tropa rusiarrau. Bai, hori da. Horietako baten espitxa osori bota ezkeo txartel gorria. Eta gero batez gero publiko zela, eta gero serio omerzara. Serio nezkeo, gorri. Barre pixkatin ezkeo, berdetxo. Bai, segun igual monólogo bat eraman ezkeo, hor, barre bale, baina hortik kanpo, serio botea konvenian duztot, oro bar. Ez egin dantza. Seguro? Ez dantza, ez. Beltzez jantzi. Beltza nagusiki. Bai, baina horrek ez daka zer ikusik dantzaiteakin. Bueno, ez daka zer ikusik bere horretan, baina pak berean doaz. Bai, eta gero zindu alkohola ez eran itzaldietan eta ez eran garagardoak eta zer eman. Eta porrorik ez, imaginatzen dut. Imaginatzen dut, bai, ez, bai. Porro bada txartel berdea. Nik uste baiet. Bai. Porro, dantza, parre, berde. Bai, segikoak asko eratzen zuten adibidez. Segikoak eta kostoa. Bai. Bueno, zu ambitoko... Nik ez da bai dago izan dut, ni parte hartzen nuen talde politiko baten. Bale. Agian heldu da momentua bileretan porroak erretzeri usteko. Hori esan zenuen zuk? Ez, nik ez. Gara hartan segurazki nuen erretzen geroziago zen iten. Eta norbaitek planteatu zuen? Ba, porque ya, claro, 15 minututik aurreta hori
Euskal Herria ezin zen askatu. Ostra, eta ze talde politiko zen hori, ezin duzu esan, ez? Ez nazo esan doritzen zintzen, baina eskera bertale... Klasikoa. Klasik. Bai. Endela, drogen ez da mitikoa eman aurretik, noski. Bai, geotorri zen hau, gatazka, eta... Horregatik lehenengo jopunta, porrero... Bueno, porrero, ezin zen trapitxatu. Hori zen erabaki zen gauzetako bat, ez? Alzan erosi, baina ez trapitxatu? Zen esaten, hori, bigarren partea zen esaten. Depende sardura zenun, ezin zan hartu. Publikoki. Gero intimitatean, iepa. Bai. Eta marrarik ere, karo, hori guztia ez, hori ez, sortzireun patxaran herrikoan, bai. Hori bai. Hori bai. Kontrasana gara. Eta kontrasanetan hilko gara. Bueno, hori, ja kontrasanak utxitzen nahi dira, ez? Ez badago muga ideologikorik, ez? PNV-koak alde batera herrikora doaz, bestaldera. 2026an, Venezuelan gauza hoie, Groenlandian ere, ez? Bai, hor, pinguinoak eta zarreuz. 56.000 lagun, bueno, antxe, munduko irlarik handianean, eta bitu ze movidak, eta bez egitezu. Ja, osea, bizi dira berrotan mapiku 1.000 pertsona? Munduko irlarik handianean. Osea, xuberua 4 aldiz, edola, o 5. Beho lekusita. Eta asko, Ja. Bai, munduko zuberoa da, baina txuria. Bai, izotzetan. Otza. Naio zuberoa, Ezer? Naiogo zuberoa. Naiogo zuberoa, hombre. Inuitaek arpei jatorrak ate, baina bizin behar da hor, Otza baino, hobeto zu beroa, ez? Bai, zuberoan. Zuberoan asko zobe. Bai. Bueno, zuberoan bizin behar da, ez? Hori diote. Ez bromia da. Hori diote. Esto es brometan, ez? Horregatik ustuten nahi da, bai. Ja... Hor botaba oso komenteixo hori grauta gehatu da, Ze polita dan, Eta izkera, ai izkera. Ja, daukagu super exotizatuta zuberoa, ez? Goaz ikustera hor maskara da, ez dakiz. Maskara, goaz ikustera? Noiz? Jo, inetik ez dira eskursinuak antolatzen maskara da ikustera joateko. Oain, hasi da denboraldia, ez? Bai. Nik ez dut inoiz maskara da ikusi. Denboraldia? Bai. Eta pastorala. Maskara dana. Bai, debagoienan mailan autobusak antolatzen dira maskara da ikustera joateko. Como os pega. Bai, eta da pixkat, sentsazioa da. Honetak hartu eta venga. Bai, endoturismoa? Bai, garaibateko zoologiko humanoak bezala. Bai, hasi Senegalen bezala, baina gu xuberoan. Bai, hori da. Jendea gazikamerekin xuberoara, ikusi, jo, pitxu jo, no seke, eta ikusi, ze autentikoak. Erraietara itzultzea bezala. Hori, bai, movida hori pixkatxo bat. Bai, hondik ere mantenduko da, ez dakit. Xuberoa, hombre, Mantenduko da, maskarada. Turismo maskaratikoa. Korrika bertatik azten da. Ostra, begiratu, zelako simbolikoa. Den, hori. Nondik? Korrika, atarratze ez. Horremoltan, agian bai. Ez atarratzetik ez. Hortik. Bai, baina, xuberoa. Bai. Enondik irtetzen da? Xuberoa? Bai, ez, korrika. Korrika, ez? Eta maitu, non bukatza? Bilbon. Esotikotasuna juten da apaltzen nazka eman arte mendebalderantza, ez? Horrein pentsatzen nintzen. Ze zuberoa, tope. Basen Nafarroa ere, bueno, nahiko tope. Lapurdi depende zertzen aldetan ere, ondi mantentzen da. Barrualdean tope, gero ja endaiarantza egin den, malo. Nafarroak aldean ere, bosaur Nafarroako la pizkatazke moikano batzukola. Ja, Gipuzkoan sartzen zaenean, ez esanik ez Arabarantza, hori da erretako lurraldea, hori da zer existitzen. Bueno, Gipuzkoan euskera, ondion euskera bizi dago. Ja, kostata badare, osea, ezinisteko gaitza badare, bai. Bai, Gipuzkoan dago jente, hola, tontoa bezala, hola, ez oso maitagarria bezala, baina euskera hor dago, kontuz, Eta euskera dago egoera larrian, Hori diote. Batzarra egon zen abenduako eta 7. Hon zinezten? A ber, lau euskaldunetatik? Nik aitzakianekan, nire animaliak zarazkizen. Bai, pizkundearena. Euskal zela, kontseilua da? Bai, nik ezin baina aitzakia merke bat naukan, ez guteko beste itzordu tonto bat. Ja, zu ez dagotu interesik euskeran, ez? Izer? Pasatu dinzitzaidan eguna. Ja, vale. Eta gainera bere utxuneagatik 2 pertsona gutxio fan ziren.
Zatik, Izar? Bi pertsona potentzial. Potentzial? Bueno, ez gutxietzi zure buruan. Bata da potentziala da, oraindik. Ez da pertsona? Ez da egit. Ja, hori debate historiko da. Ordo, Ordo debatea, bai. A ver, pertsona da o ez da? Ordo debatea. Biologiak berez esaten dago, uste dut, ez bazara gai beste pertsona baten gorputzetik kanpo bizitzeko. Hostia. Ez zarela izaki bizi duna. Joder. Biologiak hori izan da? Uste dut bai ez. Eta parasituak orduan, tenia bat, ez da izaki bizi duna? Barruan bizi da? Parasitoa, bakteriak bai, uste dut. Kontxo. Hori puta bada, Baina, virusak adibidez ez. Ja, baina, horre, esteetan egoten dien bitxo horiek. Horre izan. Dauz parasito batzuk beste batzun barruan bizi dira. Bueno, zentra gaitezken pertsonetan, nola da? Eta funtzionarioak? Humanoetan nola da? Ez dakit, jaio hartia. Esan egin dugu. Vale. Aurten, ja? Hasi bezen pronto? Korrika ipatu dugula. Eskapaba! Driblen. Eta higez egiten du eskinatik. Zer zorta pasatzea oinatitik, behituko zenuten? Egin digute ekeston favorea. Egiten da sartu oinatin, ige urtatzeko berriz bide beretik. Eta horren zatizatzen da. Oinatitik pasatzeko, soilik. Osa, sartzen dira oinatira eta oinatitik irten egiten dira bide beretik. Hori da. Hori zatik egitut oinatin eta ez... Eta nundik? Udanatik ano beste? Beste. Arrasate ingurutik. Horreko, esaten dute hori dela oinatin sortu edo, kako txartean Euskara Batua. Hori ere bai. Eta lehenengo korrika arantzazutik hasi zelako. Eta lehenengo bileraren batetzan izan bebai? Horregun hortan justo. Behin elkartuko, zuten, ba. Denak ingoitu hemen. Eta horrekan batematek iradok egin zidan. Hemen ez dakit, eta lehenengo sortze bilera. Hola. Da, hemen nun. Arantzazun, konkretuki. Hor txillardegi eta hola? Bai. Baina, hau ez da teoria frogatu bat. Ja. Niri segun ite zait hori bai. Teoria. Bai. Baina, bueno. Korrika horregatik pasatzen da, oinatitik. Eta leheneko... Oinati erra daukagu joera importanteak sentitzeko, ez? Eta horren honek egiten du nolabait oraindik ere reforzatu gure egoa. A ber, ni Senegalera joan naiz, eta hegazkina sartu bezen pronto, ikusi lehen da biziko Senegaldarra, ustez, oinati arrasan. Beraz, hori eta gero... Hori pasa da? Bai, ba. Eta gainera gero enteratu naiz, Izarrek ezagutzen duela, eta gainera nire pistari gabeia atzen mandula zindan, eta dana. Baina zezan, bertakoa Senegaldarra? Osa, jaiotzez? Bai. Eta oinatin bizi da? Bai. Ez zaitu ezagutzen. Eta bera ondoan nago zinen zu? Bai, eta lagundu gintun, eta dena, bai, oso gatorra. Oinatiko izan da ere. Genik WhatsAppian dako tipo hori, eta zuk idatzi gure telegrameko taldean, nire alboan oinatiko Senegaldar bat eta horri da, ez tegiz eta kasualidades hori, WhatsAppeko storietan, ikusi nuen tipo hori, aireportu batean, eta jaurrengo historia esan bere arrebakin Senegalden. Esan dut, izango da. En fin. Eta ze gauza... Arrantzatzen dituen, Ze gauza... Gozen astea matxo galderak iten. Ondo jatea? Senegalen. Gauza normatiboak. Esan gauza espeozitu... Hori baino normatiboagoa. Ez. Bueno... Normatiboak. Gauza normalak. Esperotakoak. Espektatiben barruan gabitzen dienak. Arrazializatu sentitu zinen, txuri bezala. Irakurria zinen, ezberdin. Hori izan helburua. Hori izan behar da. Nik nirekin tamales umeak eraman nituen. Orduan... Hostia, bi hoiek. Orduan, asmoa zen, ezik eta bidei bat izatea, ba hemen arrazelizatu epizu dutena, pues beraieko egunez ere bizitzeko. Bai. Beraz, alde horretatik, frakasu bat izan da, ez? Bueno, berdin zaiela esango nuke. Nik uste, esan behar den dendeziko gauza da, dezen lekuta zoazela, begitatik sartzen zaizun lehenengoa, aparte paisaia, oso polita eta gauza guztiak, hori imaginatu bezakezu ara joan gabe, ze polita den dana, bueno, polita leku guztia dira. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxio, baina hori polita da. Da jendea. Eta gu gara ETV. Osea, daude munduan telebistak, ez?
Eta gero dakau gurea, saiatzen dela kopia txarraren kopia txarra. Osa, hartzen du Telecinco, ez? Telecinco niten dutena, eta saiatzen da euskerara ekartzen, eta gaizki, balabide gutxiagorekin. Pues nik uste genetik aldetik gu garela ETB. Osa, gara sakarrak. Gara antiespezismoa apaldu inzaitan. Ez dakit espezie bereko garen, Nik uste beraia daudela beste... Arma sozialetarako eta hola. Ez. Fizikoki. Era bat... Gorputza. Bai, genetikoa esaten nahi nez. Bai. Bueno, gero moldatuko dut pizka gehiago... Gizonen kontuan adidez muskulo inguruen zabietz, hitz egiten? Askotariko sexu guztiak. Oroar, muskulo kontuak? Dana. Ez da muskulo kontua bakarrik. Ze kontua? Altura? Ze hankak. Ze ipurtaldeak. Ze azail dizdiratxua, baina aldi berean indartxua. Ze estutik, ze tente, juten diren. Hori da impresionante, denoi arreta ditu izan digu. Agian, ikusi gabe, agian ez tente, zutik. Gu gaude hemen, beraka, bezala. Bizkate, zerita, demorazko zerita ematen dugu, nola bukatzen dugu, nor, bizkate. Korbatuak pixka bat. Posan ez. Andoaz... Papagora. Hor batzuk esango dute, ez, baina hori kulturala eta bestea dautzoko eta kulturala ongo da bai, baina hor genetiko dago bai, ez? Osa bezan, hor daukate beraien joera batzuk, ez? Horregatik, nik uste hor zer galdu da, osa, gizaki guztia Afrikatik ez dakiz askin hondik ona etorri zan, ez? Hor lehenengoa hori hon zan, osa, lehen da biziko nola ditzen zan? Zein? Izen bazekan, ez? Lehen da biziko gizakia. Homo habilis igual. Bai, izena. Lucy. Lucy australopithekusa da. Ja. Ez da balio, ez? Bez da tximino, baina bueno. Bueno, Lucy, bai. Handik abiatu ziren dena. Berez dena da la familia, dena gara bat, eta roi hori guztia. Baina bidean motxilatik erori zitzaizkien gauza asko. Osea, gu garen gauza hau egin arte, haien aldean. Ja. Ari zara esaten, garela gururok sakarrak, ez? Ez du zen, sakarra ez du zen. Jende itxusiare badago. Ja. Baina salbuespena. Bai. Joan, nirako tentzun da... Baze putada, bera, jentzat. Igual ezago... Edertasunarekiko hori da, ez da egongo zea hori. Bai, zaintzen dira, bigarren buelta dago, lehenengo da genetikoa agian, por laguntzen zaitu la pizkatez. Baina crossfitero jendea... Ai, amigo. Bai. Ez crossfita bere horretan, ez dut uste besteraino alduanik, agian Dakarren hirietan taula be, baina dozen lekutan gimnasioak eta kaleko gimnasioak, mediko zuaitz batean soka bat eta saku bat lotuta, pektoralak eta lotzeko, edo bi zemento puska burnin batean sartuta eta hor bizesak lantzeko. Bai, gizontasun ereduarekin, karo, ez eta ez gizonak asuntan. Hostia, hori nekien. Bai. Bale, orduan zentzu hortan oksidentea iritsi da horra, ez? Zentzu hortan, zatik hori hemengo influenziak izango dira. Zatik, igual, ez? Ez tekinik, Ez? Zatik. Nire aurritietatik. Gizontasun eredu hau batekin lotuta zengu nuke. Ze baten bati entzun diote, behar dela. Ez, gizon batek, pizkate hori, porque... Claro, gero dago lanaren banaketa hori guztia. Ze hortez ere hitzen genezake. Osea, Senegalgo bilgune feministak... Lana dauka. Oendi badu... Adu lana. Arlo batzutan, Baina, adibidez, orain dela 100 urte, orain dela 200 urte, ze, kalean muskulu egiten hongo zean? Ez dut, imaginatzen. Halako jendea alten zuten esklabuz, oselgatik. Lanerako zen, lan fizikoetarako, eta egia zen, seguro... Hori Angela Davisek izaten dau, horren arrazoiak. Bai. Eta batez ere ziren geografikoak eta ekonomikoak. Ja. Ze, bazeuden uste dut, zenbait merkatu esklabista Afrikan bertan. Claro. Eta hortaz baliatu zen, claro, errezagoa da, merkatu batez baliatzea, de repente, Bai, denaz da txuri edo beltz. Eta ero geografia aldetik ere, bai. Inoiz ez hobeto zanda, denaz da txuri edo beltz. Baina, bai. Ero, genetik aldetik ere, nik entzun daukat, gizakia Afrikatik irten zen, gizakien zati bat, berandu, denbagun, gizakia zenbat urte ditu, Aimar, 100.000... 200.000 esan dute. Bai. 1000. 200.000 horietatik denbora gehiena gizaki guztiak pasa zuten Afrikan. Eta gerora ziren talde batzuk irtetzen.
Orduan, posible da adibidez, zuk Kevin edukitzia egotea Senegaleko tipo batengatik gertuago genetikoki, Senegal eta Angolako pertsona bat baino. Ah, vale. Ikusten. Ez dut ikusten nik, Horren Kevin aurrez aurre dakatela. Nik ikusi ditudan Senegalderrengatik, begien parte txuria, hori entzeko parecido, sudurran bizulo, eta hortik aurrera ja... ikaragarria. Oso guau. Oso guau. Bai, eta baina esan dut bilgune feministaena, segia esan, behiak zantzeaz, gizonak, ardatzen dira. Gidatzea, ez dut ikusi emakumenik gidatzen, kotxia. Kirola egitea, gizona lepokor, ikabestea, etxeko lanak eta izan du, Makumeak. Hor, ja, bai... Jolas parkean daola, eukituzu, jolas parkeko elkarrezketak, badaude jolas parke ez dia ongolakoak. Jolas parke da... Dana, osoa. Dana. Aurren iria. Claro. Txapolita, hori da. Aurren nagusi, ez da balako bestino. Baina gero, alduntze maiare, iepa. Bai? Bai. Ole, alduntze maia emakumeek? Bai. Jo, Batzuk, espero gabeko momentu batzu nesatezu, iepa. Osea, lanaren banaketa eta arroi hori guztia oso matxista, baina gero, bai, egoteko era, sozializatzeko, naizta gero religioare, pues oso sartuta, kara, musulmanak, no seke, musulmana dira gehienak? Ipar partean jende gehien bizi dena, bai, behian katolikoak, eta dena moskorrak. Moskorrak? Baina, bueno, hori beste religio... Kristauak, moskorrak. Danak. Danak. Gauza da sinistea eta gero praktikatzea, ez? Hori hemen bezala. Denetari dago. Hombre, katolikismo eta moskortasuna koherentea dira. Kristoren odola eta kontu hori. Bai, hori da. Musulmanekin ja ez da koherente, baina. Txarria jan eta hori, hori ikusten da aldea, baina, bai. Eta hori da ikusten den lehenengoa. Bale, hori da, espero zenuena. Bueno, ez, hori nuen espero. Bale, espero. Hain bortitzu izatea ez, aldea. Eta... espero nuena zan, nolaz gaituzten aeroportutik jeistean, matxetetik pasatzen zuzenean. Mitiko jarri eskaida mekanikoak eta gu zapaltzean, rast. Behin herrialdea zagututa, bai. Txe ba? Bai? Ze destroi dagoin. Bai. Destroi. Gure erruz. Nagusiki. Eta oin ez da movida politikotan hor gobernu bat jarri zela bastante nazionalista bezala eta apurtzen Frantziarekiko lotura, eta hor movidatan da bitze. Ez hortan movidetan daude. Frantsesak ez dituzte asko maite, ez dakigu zergatik agian kolonia izan zielako denbora luze, ez dago zaiek. Mitiko. Baina ez da inerraz. Kostatzen nahi zaie. Bai. Bai. Baina, bueno, hor posi daude. Batzuk posi daude aldaketa politikoa gondelako tori guztia, baina lare, destroi. Ura ez da heltzen etxe gehienetara, askotara, elektrizitatea hondik ez dakiz zer, errepideak destroi, egoalde guztia, arroz da plantazio egiten du, joten zara da karrera hor jende gehiena bizi dena, eta jaten duten arroza nagusiki hori ere jaten delako, Indotxina edo Indonesiatik ikartze dute. Segurazki, Frantziako multinazionalen batek esan zielako hori egitera. Eta zela, posi bizi dago, ze energia dago? Azerrea dago, tristura dago, gristasuna... Hain gutxi dakate, eta hain posi bizi dira, Kevin. Da gauza bat, Afrikako umeen irriparra, bete egin abuela nire espiritu eta diota. Ze torren zen, pegatuta guztiak, korrika dago? Ez da, hola. Zamailekutan, bai, karo. Zarenean agian lehendeziko txuria bi astetan o hilabetean edo hiru hilabetetan, pues bueno, berritasuna, ez? Aspertzen zarenean. Bago beste toki batzuk ez Senegalen, baina nik uste Etiope inguruan taola txuriak ikusi eta harrikada hartzen dituztela bertoko. Hori da, hemen kontrako gertatzen zen. Agian jatorregia ziren gurekiko. Jatorra badira, da supersoziala. Zerrikialak edo ez.
Batzutan puntu hori, baina, karo, depende zen lekutan, lotan gehatzen zen lekuan, edo jatetxetan tala, gehiago puntu zerbitzial hori badago, zerbitzaria daudelako. Baina, agian pizka gehiagi. Baina, kalean ere, agian oso soziabla dira. Zeinek itzaiten du, zeinek Nego Amerikan, baina gehiago iruditu zait. Da pasada bat. Pena, nire frantsesa, pues, hola dela, eta orduan, pues, baina itzaiteko supererraz. Baina, gero gurekiko, agian, errezegi. Agian tipo, joera, ondo geratzea horrekiko, ez denek, baina batzu bai. Eta hor, zatezu, gorrotuan ondago. Gorrotatu bar gaituzu. Politikoki. Ni gorrotatu bar nauzu. Ez dut ulertzen zure helburua orduan zein zan. Ara joatea eta zuri gorrotatzea. Turismo, ke ba. Hau dena zaten nahi burua justifikatzeko. Eska politikoki. Vale. Ni amaka baten, botatzea joan nahi. Egin duzu arrantza turismoa? Arrantza turismo. Ze turismo eredu gehiago praktikatu duzu? Ze turismo gehiago, indet... Arrantza turismoa. Arrantza turismoa, natura turismoa... Gastronomikoa? Gastronomikoa, parranda turismo... Bai? Piskat oso gutxi... Geoturismoa? Zer dara? Asunto geologikoak eta... Ez. Ez? Ez. Arriak eta paisaiak eta mendiak eta... Bueno, ikusi. Ikutu barik. Turismo sexuala ez dut egin, baina ezagutu dut eta ikusi. Bai, existitzen da. Bai, Kuban gehiago ikusten da, ez? Joten bat zimazela Kuba eta hori bakian ez dakit ezagunagoa delako egian, baina hemen baten bat ezagutu dugu gainera gertutik. Eta bueno. Ze gizon da emakume edo emakume bat ez? Frantses jubilatuen gune... Majoa da. Gizonak, bat ez be? Ez. Emakume bai. Ja, bai, hori entzundako denek izan Senegal zan. Nik ezagutu nuna itzen egiten berarekin, Andra bat izan, irulogeita madanak izan zituen. Eta alboan zegoen 2 metroko gazte eder bat, hogeita gutxi. Gaztia zan putua? Motor bat oparitu zen. Oparitu zen zeinek, Andriak? Andriak. Baina gero ez dira bikote egiten, helburua da bakarrik momentu bateko gozamena. Edo gero igual... Tipo horrek lortzen badu lehendaiziko, oinaren lehendaiziko atzamarra behatza zapaltzen duen Europa agartzen duen lurralde batean, korrika ingo du. Eta hies egingo du tipo horren gandik, seguraski. Baina bakoitzera aska bere helburuak. Bai, hau fenomeno normala buztu dala, ez, toki batzutan. Eta nik emakumeak inokan entzun da. Emakume frantsesek joan, eta baina ez ja bakarrik, ez prostituitzea, ez kliente bezala baizik, eta ja bikoteak sortu, eta ona ekarri, hauria lortzen duen, Europara ekartzeko bide errezago bat. Eta ezin behar dituzten abentura hori denak. Ez bazkazu papeli, klaro. Egon bizara bizitzan galduta, 30 urtekin, fateko Senegalera, 8 urteko batekin liaikera. Pentsa. A ver, bestela bastante galduta dauz. Pentsa, zer da? Horrek galera maiak ere badaude. Bai, supongo ez. Ez gau laberintoa. Gero... por cierto, hitz bat akate gute, hitzeko gugara tubabap. Bai, esatea moan paio. Esateko modan gringo. Esateko modan txuri turistak. Tubab. Bai? Bai. Ja hitz bat akasunen horretarako. Eta eraina, baina... Baina, bueno, kategoria bat garenean ja... malo. Eta, por cierto, hemen altxaburua lantzen da, eskoletan. Boa, txabal. Han ez daugaten altxaburua, ondion ez dago antolatuta. Boa, txabal. Han jaitxiburua. Imaginatu, karo, herrialde bat, non pazientzia dan landu behar duzun lehendaiziko gaitasuna zure bizitzan. Porque zain egon behar duzu, beti. Edo zer gauz egiteko, zain egon behar duzu. Eta askotan ez dakazu gauza asko egiteko, ordan bi aldiz zain egin behar duzu, egon. Eta bilatu bizitza, denbora pasatzeko. Orain, hori historikoa dela, aspaliti datorren zerbait, porque, claro, baldintza materialak eta barrak ez dira munduko honenak. Orduan, kalean baldin bakaso postutxoa saltzeko 4 arrain, eta egon behar duzu 2 ordu hor, agian momenturik gorena da, 2 arrain horietatik saltzen duzunean. Agian prozesua balio irango dula 2 minutu. Gainerako 11 ordu eta 58 minutuak osaude. Egoera horretan jarri telefono bat zure eskuan. Eta soziabla baldin bazara. Balasterrez dira, inzutibiliko igual kaletik. Impresionantea. Ikaragarria.
Jendia mobilakin, kalean. Etengabe. Etengabe. Gu baino... Baino gehiago? Gaixo. Exagerado. Baina iterako jardutarako gaitasunak atenez, pues etengabe. Audioak. Audioak, edo bestela, pues YouTubeko horrilak, edo hango... Hemen ikusten dien musika Euskadi gaztearen rollo horiek, pues, bertxio afrikarrean. Bai. Mitiko igual, 20 minutuko audioak eta hola? Bai. Eta hor dago, Gambia, de repente da, estatu bat, dauela Senegalen estatuan barruan. Osa, Senegalek egin dago rodeau Gambia dana, ez? Trebiño bat. Bai, holako, baina kostiak. Gambia ingelesena zan, han ingeles ez egiten dute. Bai. Eta Senegal frantzesena. Muga dira marra zuzenak. Ia, horrarua, dau barruan, estatuan barruan, ez dakit, bai, rodeau. Banatu zutelako, hola. Tipo komekokos bezala geratu da Senegal. Estilo Bilbo, eta hoa egiten diona da Gambia. Gambia erreka bat ardaztuta egon. Gambia. Bai, Gambia erreka. Bai, hostia. Estilo muskizetik, algortaraino izango baritz mora independentea, ez? Bilbo barnean hartuta. Esto kontrolaino. La cosa esa. Geixo kontrolaino Senegal muskiz baino. Ez dut Palestinako banderik ikusi. Ja. Gero agabetu naiz, digo, hostia, pues ez dut ez. Eta musulmana dira, bai, gehiengoa. Aldarrikapen politiko publikoak. Esti arabiak. Esti arabiak. Arabia dira? Esti arabiak. Ez. Wolofa, bueno, han eniat asko daude. Egin hizkuntza Wolofa eta Jola. Eta gero, kalean testu guztiak, iruditeri guztian publizitatea, topistak edo kartelak, frantsesez. Osea, inork ez du hitz egiten frantsesez haien artean, baina gero, idatzizko dana, frantsesez. Hori kolonialismoaren beste paritxo txiki bat. Hobekin konpondu nintzen izan zen joan ginen herri galdu baten. Aspaldi nik uste alako txuririk pasabarik. Eta antzeban tipo bat gurekin ere hango lagun bat zukan eta hola, eta airekin izketan, eta zaten zen, bueno, dataz Euskal Herritik, eta geze, bueno, Espainia zango zen, seguro, labur biltzarren txapa. Baina, frantsesez oso gutxi dakite, eta berak esan zion. Ni bezala, nik ez dakit frantsesez. Badago jendea, eskolatik pasaz denez, ez dakiena, bakarrik dakiena euskera. Bakarrik dakila bere hizkuntza. Hemen desagertu izan zaiguna. Ja, eleduna bakarrik umiak. Hori eskolan ere gertatzen, eskoletan gertatzen da. Nezita eskolarizatuak izan, nola eskola euskeraz dan, ez? Gaztelera ez dutela ikasten. Hori. Puntu bat arte geria sartzen da Pokemon eta odena eta... Zer? Edare batera arte hortik aurrea. Edare batera arte orain da, bueno... Namerrenta, euskera... Bi urtera arte edo gutxo gara bera. Ni ikasle batek izan zidan, eta renta 4x4 bat erostea. Hormitiko, Bizkaialdean badaude errazinak, ez? Hola... Badago arrobia. Terrentaz esan nahi, ondo etorriko litzaizukela 4x4 bat? Hori zidan 14 urteko batek. Ez dizu pegatzen, toterreno bat izan, ez? Ez baina... igual, ez que hor, isurreta inguru hori ez da pizkat Bizkaiko hau Azpeiti eta Errezil eta hauek. Hor badago. Badago arrobia. Hor arrobi polita dago. Azpeiti, Errezil... Azpeiti hor baina urretan eta ez dakit. Berriz, hor, ez dakit. Ikusi ditut gauzak. Gero, etxezeta komunak erean araño heldu dira. Ostra, behituak, kolonialismoak eren aspektu posituak. Igual ez da, igual beraiek asmatu dituzte. Baizea, ze asmatuko eran komuna? Como lehorrak. A ver, bueno. Bai. Zea hula garen, komunak entzen digutenean. Da, tronoak asko baldintzatzen gu. Komunismoaren falta hor... Eta zesan edo komunismo falta, zer da falta? Komunaren kontzeptu bilakatzen denean zulo bat. Zulo bat nun? Zeina zuloaren azpian hor bildutako kaka guztia bilduta hon. Eta zuloaren inguruan zer dago, paretak? Batzutan. Beste batzutan ez? Bueno, 3 pareta gean, o 2. Ze, bizki? Bueno, bukaeran ingoezu, baina... Bukaeran. Aguantau, eta... Gabian, gabez urten... Zuzenean, ja, 7. eguneako, ja...
zeure egitezu, bezarkatu egitezu komunismo berria. Eba, itxura denez, askonarrak bakitzu ezer dian hauek, askonarrak bitxita. Komunistak dira horrek. Bai? Bitu ze ondo. Bizi dira komunitatetan. Joño. Eta, zuk hori jakingo duzu, Aimarre. Bai, nabiliten ez dakit jemoan. Vale. Eta, zer dauzkate, euren komunak, ez? Bai, letrina deketen txeko. Letrina ze da, letrina komunan sinonimoa da, letrina deketen txeko. Da, tipo... Zulo bat, ez? Bai. Komunaren garapenean protofasean, ez? Vale. Bai, yendo zulotxua, sakon honetxo bat, eta hori yendo behanakaka. Bai. Denek egiten dute leku berrian. Eta kanpuan da, oza, dakoi Madrideatan bizi dira, baina barrun ez tokak egin da kanpuan letrinatan. Hori guztu, mokordo pila bat, bai. Askonarrak. Eta ez dakoi baita estilo haurtzaindegiak? Ostra, horria ez da egite. Osa, proto haurtzaindegiak. Bai, ez da egite, euren etologiaren ez izten egin sakon. Osa, uste dut hortan be komunalak dira, pixkat, zaintza batek zaintzitu besteenak ere bai, edo zer dago, batek, umerik ez daukan askonar batek zaintzitu guztiak, edo amaita batek beste guztiak. Ostia. Nahiko komunistak, bai, ez dakit, zehazki zein eredua. Lan hori tokatzaion askonarra, ez da izango tribuko lidera. Dana dela, arrazen inguruan hitz egiten, zer dia, beltzako txuriak askonarrak? Bixa, pintxuak. Ez? Bai. Vale. Beltzak. Beltzak eta txuriak. Vale. Simaz. Partido komunitatea zori bai aipatu nahi nun, ikusi duan gauzari politena, azken aldion, hor Senegalen, komunitatea eta elkarrezagutza bultzatzeko eta hori hemen gauzaiek hemen hipismoan zaietzen gara sustatzen han praktikan dena batu dute. Han egoaldean haien herri kirola nagusia, bere kirol nagusia, futbola egin batera, por supuesto, futbola leku iztetan, da borroka. Bai? Borroka tipo... libre modukoa. Bai, tipo, ez Hulk Hogan estiloan, baina... Bai, kontaktuzko... Bai, ez ukabilkadak baizik eta gorputza manejatzea, ez? Bai, eta lurrela bota, eta erdi judo, erdi lucha libre. Eta orduan joaten dira, herri batekoa, pues imaginatu, Barakaldokok, borroka taldekoa joaten gara, pues oinatira. Eta gero beste herri batera, eta hola, ez? Urtean behin. Pues oinatira joaten garenean, horrena elkartzen gara herriko plazan, eta jasotzen zaituztenok, kasuentan zuek, gu jasoko gintuzten, zuek utxiko zenituzten, ez dakiztuek edo guk, ez dakizien egiten duen, joaten dena jasotzen duena, bere motxila plaza erdian utzi. Eta orduan besteak, hausaz, aukeratzen duen motxila bat, eta motxila hori, horren jabea, eraman behar du, topaketa horiek irauten duen denbora guztian, bere txera. Ez dena azte bete, edo bi azte. Jan, lo... Osea, kriston harremanak egiten dira herrien artean, eta horrela ikusitut nik bidaian bertan, pues amapiko urte ikusi barik. Han borrokaren batean gaztetan egin zutela, eta han bukatu guen momentu baten, eta horiekin egun guztia. Ez da... oso barruan geratzen zaien zerbait. Esperientzia bat. Eta zen, hostia, motxilismoa. Judo. Ez da txarra. Hemen motxila dago gezke konsideratuta bezala. Bueno, zu motxila dukazu, kriston motxila duka horrek, ez? Baina han ondo. Han ondo. Beste norbaiten motxila hartu. Judo. Eta bizita osorako. Kolega bat. Hemen usten dozu plazarian zure motxila eta lapurtu jendotzue. Bai, o etorten di antikomando antiterroristak, hori balen, hori gaur egiagoz. Ja, ez da zilatzen, ez. Hori gertatu zitzaion... Ez, historia... Motxila bomba? Bai, ez, meian astu egin dut. Iñaki segurulari gertatu zitzaion Indiara bidetan eskala egin behar zuen Bartzelonan. Bartzelona joan zen, eta Bartzelonan jaitsi egin zen. Jaitsi nahi dut irten nintzen, ez zen joan Indiareño. Orduan, abandonatu egin zuen egazkinen hori izateko, eta ez dakit behan maleta, motxila gorzegoen, eta horren derrepente ikusi zuten, ostia, euskaldun bat, zeinak ez da igo, baina behan maleta bai olako zehoz, eta orduan jarri zian dispositibo antiterrorista guztia martxan, hau indela espaldiela, eta mapikoan hola. Iñaki segurula, oiari. Zer joan zen, Indiara bere niaren bila? Ez zen joan, que... Ez zuen topatu, ez? A Bartzelonan, pues... Bartzelonan... Ordu bete, gaztiak. Bai. Eta orduan, zein gu? Ez dakit. Agur esan? Etxiko dugu egiten klasiko bat. Zer espero dugun 2026aren gatik. Joder. Mitiko izarren bukaera. Hori bai dala. Baina hau da zure tokia programa honeri?
Vale. Honek ez un mutxila plaza erdien utziko, honek alako galdera bate egingo ziren etxera karri horretik. Vale, nik espero, banaka ingo? Vale. Nik espero dut hau izatea Kurdistango, Siria aldeko Apuntautan ekan, Rojavako irautzaren frakasoaren urtea. Frakasoa? Sí, claro, gaur esatezu, justo gaur izan denean ja denak akatzea dijoaztela. Claro. Apostu segurola, indo. Baina ondion ez da gertatu. Nola, suetena edo, kontrakoa. Hori baino gehiago. Malamente. Bai. Kevin ez da joango, eta joaten baldin bada, ustut, hasi behar dela ja entrenamendu militar egiten. Ja. Gaztetxetik atera, eta, venga, komando autonomo. Bueno, ni botado nire aurrikuspena. Beze gertatu da? Gertatuko da, irautzaren frakasoen urtea izango dela, Rojavako irautzaren frakasoen urtea, bai, nik ekston dramiakot, dolua ondion ez pasau, ni atzo enteo nintzen. Lente hau zertaz? Rojavako irautza bertan behera geratuko dala edo emuten dau. Banatu dute herrialdea, eta hori soberan dago. Nolabait, tratu egin dute, ez? Tratu egin dute estatuarekin, estatu islamistarekin, eta, bueno, ia galtzen segitzaten, eta ikusi dute, ostia, hemen guztia. Tartean Israel, Turkia eta betikoak. Bai. Bai. Gero tartean bebai tribu batzun traizio kontuak eta hola, beste aldera pasatu direla, eta holako mobidak, ez? Drusoak. Ez dakit? Bai? Bai, movida. Kristo movida, ez? Ale, zure turismo iraultzaia. Benetan, ni oso impactotan hau, Beste iraultza bat behar dute beste non baiten. Bestela behar nola joan behar dugun guk. Nik olako notizia txar bat, Venezuelakoa ezin da konparatu honekin. Osea, Venezuelakoa etzen izan notizia txar honekin konparatutan, ustez. Bueno, a ver, respetuosos. Señori? Bueno, norbaiteri respetuosos, Eunilakoriei. Hori da. Joderi. Normalen asmo honak izaten dira. Ja. Bai. Gimnasioan apuntatuko naiz. Baina personala izan behar zen. Bueno, personala politikoa da. Hasi korrikaiten hasi naizela. Joder, beste. Gainberaren... Korrikaiten ez behin egin, korrika. Zuza persona occidental normal bat... Bai. Occidental irain bezala, te zaizu, Bai. Zindu ahi occidental hori. Bai. Joa, sentiki otor. Bai, torri... Bitan indet, oain arte. Bai. Ja, pixkat aspertu naiz, baina irugarren bate ongoa. Kulota jantzita? Ez, txat, lehenko pekamotxak. Orduan zen zu kirola egiteko zatik. Oin arte nik ikusi ditut bakarrik teorizatzen kirolaren ingurua, baina egiten inoiz. Ez nauz ikusi horrendik. Ez. Ja. Bueno, 3 aste pasarte, esaten dute ez dela egonkortzen hori, ohitura bat edo... Eza, 3 aste erretzeari usteko, kirolean azteko, lan batean jarraitzeko, eta bar. Erraz, ez? 3 aste? Gero laugarrenean, agur. Aber horrengo zaiorako korrika garraitzen duen mendakagun. Usain Bolt. Bi astean, egun bat, bai, uste baietz. Eta hori da zela asmoa? Hori izan duzu egin duzuna? Asmoa, ez. Nola hasi esaten ezakit nintik esan deten, ez? Bale. Osea, Kurdistan eta korrika egitea, bale? Ja, Kurdistan hori zure asmoa etzan, botatu iragarpen bat. Iragarpen, asmo, bueno, bai. Baina asmo batzuekin ustartuta zegoen movida, bai, zegoen hor, bai, personalaki ukitu egiten dit, nire proiekzio etorkizunekoa. Eta zure itxaropena hasi? Itxaropena, Aimarrena bai, ez izan urte hau Jon Maiaren isil tasuneranzko fasea. Menzatik. Bai, ez dira egongo adibidez zenbagotako dugu. 20 egun, baino gehiago edabidetan agertuko dala. Ez agertu 20 bider, baino gehiago Jon Maia edabidetan. Hemendik eta urte bukera. Bale, zu arduratuko zako edozein edabide. Euskarazko edozein edabidetan, 20 bider. Bale, zu kontatu, Dor? Kasetaria zaela, zure lana, banaka. Baina azte betean agertzen bada 200 aldiz, ez du kontatzen. Ja, ez, hori da. Igual, bai, baldin badago, pizkundean Jon Maiak hitz egin du eta edabide guztiak aipatu dutela hori ez. Hori bat bezala. Hori da bat. Egin zioten hori... Zenbatuko etu, saio. Venga, zure ardura da... Bai, zure ardura, Tor. 2 aste beteko izilunia. Ez, hitz egiten du saio baten bueltan, agertzen da. Gero aste bete hongo da egon behar du erdi zilik, eta horrengoan berriro agertu, edo, bueno, zu kalkulatu baber. Itzetik hortzean... Eta izilik geratzen baldin bada, ekarriko dugu ona. Kontaktuz duzena dugu, hemen alban dago. Hori da.
Bai. Ez bai, ziltzen ez, Ez dugu ikarriko. Ikusi zen duten izetik hortzeran agertu zanean? Bere saio bat egin zioten. Gure bertxau friki lankideak esan zigun ikusteko. Bai. Eta esan zuen, txirritaren ahotsa lehenengo aldi zentzun zuenean. Negarren zuen? Beretzako izan zela Spider-Man egazka ikustea bezala. Puto amo handio, es que pues puto amo. Bueno, eso. Bueno. Vale, zuek esan duzu da? Ni 2026an, a ver. Eta bestela ez. Bueno, ya erdi eginda dakat, baina armairutik edaterako naizera bat. Vale. Ez que lehen aipatu zu momentu duten armairutik etara, baina ez tozu... Hori gabirin galdun, oza, armairutik aten nintzen, euskalduntasunaren armairutik. Vale. Edo erdaltasunaren armairutik, hobeto, esan da. Hor ja ezagutu nun zezen... Eta oin biazta armairu baten zaude eta hortik urtengo zera? Ez, bueno, bai, frikia naizela aldarrikatuko ja osotasunez. Baina ze gairekiko... Pues jabetu naiz, bideojokoa beti gustatu zaizkit, gero irakurtzea alako rollo fikzioak ere bai, desente irakurtze ditut, eta azken elion oso tope, baina oso tope ez dakizue zen mailar arte, mai jolasetan nago. Mai jolasak. Partxista hola? Dixit? Dixit, bai, hori da, ez dakite, futbola gustatzen zaizu, eta ezagutzen duzu Messi, eta... Zeo, hor, mobila da? Ba, ezin duzu imaginatu. Horre, igual, azte bukaera oso bat iraun alduten partidak eta hola, ez? Bai, hori ja da zaila egiten. Karo, bizitzare badakau. Baina, bai, badaude. Bai. Eta guapo? Bueno. Oin arte, umeekin edo aurretik erdi ziltasunean nekan, baina horren ja morte. Ja danak. Ja beste batzukin juntatzen naiz, jolastera, agian elkarte bat sortu barko genuke, mai jolasak euskeraz, no seke... Solitarioetan, bai, nire galbidea topatu dut. Ostra. Izar, zu falteza? Eski bi gauza euskat buruan. Aldo zu bizek. Jon Maia etortzea berandu egira. Nahi duzula? Bai, itxaropen hori, eta bestea da animalien iraultza. Joño. Animalien iraultza? Mira zela animalien iraultza. Pez mantaketa. Mira zu etzinen feministea? Gero zeta antiespezista naiz ere bai. Ondo izar. Venga, vamos arriba. Axiri relebo? Gordoma, bueno. Ja. Ni beste aurrekuspen bat. Claro. Aurten izango da urtia, ona, gure lagun eta ezagun Oskar etorriko dena. Hostia. Epa. Jon Maiakin batera. Hori ez dakit, baina... Bai, Bai, urten izangoa. Oskar, bagetzu, Adi. Osa, berandoik asmo kolektiboak momentuz bi bakarri hartu dira. Jon Maia eta Oskar. Bai, ez gaude oso fuerte, ez? Antxonte geria behondo? Osa, zuer igual, baina... Oso txiste hona. Bueno, apuntatzen da... Bueno, Jon Maia, bezala. Esan zuen, erdiaroko feria guztiak, izango zirela feria medievalak. Tebar. Txistea. A ver. Txistea. Osa, erdiaroko... Azalpena. Zein azalpena? A ver, izar. Txistea bertu da. Nik uste maiera ona dela, Cages. Get them kids about the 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 cages. There's kids in the cages. I'm feeling frustrated. People been looking and laughing and pointing and saying entertainment. There's kids in the cages. I'm feeling frustrated. People been looking and laughing and pointing and saying entertainment. They treat us like animals. This ain't a circus. This isn't laughable. We don't deserve this. Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.